Bideo tutorial honetan, irudi interaktiboak nola sortzen diren ikasiko dugu. Hau da, multimedia osagaiez hornitutako irudiak nola sortzen diren. Irudiak oharrak gehituta, argazkiak, bideoak, audioak. Hezkuntzan, erabilera anitzak izan ditzake irudi interaktibo batek, adibidez, ikasten ari garen eduki bati buruzko baliabideak eskaintzeko, edo hainbat kontzepturen azalpen gehigarria emateko, argazki batean azaltzen diren pertsonaiak edo tokien informazioa areagotzeko, baina hobeto ulertzeko adibide batzuk ikusiko ditugu. Hementxe lehenengo adibidea, puntu batzuk marka ditzakegu irudi batean eta informazio gehigarria eman. Beste bat hauxe izan liteke, collage bat egin dezakegu eta ikusten duzuen bezala testua edo bideoak, beste webgunetara esteka eta abar audioak ere ipin ditzakegu, bideoak ere bai. Hementxe beste bat, areagoko informazio emanez, testua, bideoak eta abar ikusten duzuen moduan, gero partekatu ahal izango genuke HTML kodea emango digu eta gure Moodleko ikastaroan edo beste edozein webgunetan txertatu ahal izango dugu irudi interaktiboa. Ikus dezagun ba nola egiten den. Hasteko, Get Started honetan klik egingo dugu eta honela ikusiko dugu plan ezberdinak daudela, gu doainekoa egingo dugu, naiz eta bertsio murriztua izan, beti bezala, eta irakasle kontu bat sortuko dugu. Izena eta bestelakoak datua eman. Lehenengo gauza komeni da gure postara joatea eta baieztatzea gure helbidea. Horretaz gain, irudi bat gehitzeko aukera ezberdinak ditugu. Batetik, gure ordenagailutik igo dezakegu. Ona arrastaka eramanez edo klik egite baldin badugu hemen izango dugu aukera gure ordenagailutik igotzeko irudia, baita igotzeko irudi panoramikoak. Beste aukera batzuk dira URL helbidea ipinita edo Facebookekin konexio eginez eta handik inportatu argazkiak, baita Flickrretik, guk ordenagailutik igoko dugu irudi arrunt bat. Behin irudia igota, izenburua ipiniko diogu eta erantziko dizkiogu osagai interaktiboak. Adibidez, modu ezberdinetara egin liteke hau, hemendik bilatzaile honetan jar dezakegu terminoa eta erantzi zuzenean, edo bestela zuzenean klik egin dezakegu irudian. Demagun adibidez Summer ereduaren, teknologia integratzeko ereduaren azalpen bideo bat gehitu nahi dugula, YouTubetik helbidea kopiatuko genuke, eta hementxe itsatsi. Horrela, ikusiko dugu bideoa gehitzen dela. Irekian dauden aukerak bakarrik erabili ahal izango ditugu doaineko bertsioan, adibidez irudi txikiagoa egin, beste hauek ikusten dugun bezala itxiak dira, testua bakarrik ere azal liteke, holaxe ipiniko dugu. Bigarren osagaian, testua bakarrik ipiniko dugu adibidez. Horretarako, klik bikoitza, eta ikonoa aldatu nahi baldin badugu, hementxe ditugu aukera ezberdinak. Nik A ipiniko dut orain honetan. Horrela, hementxe testua idatzi, estekaren bat ipini nahiko banu hementxe ipiniko nuke, baina oraingoan testua bakarrik. Eta horrela txertatuta geratuko litzateke. Azken adibide batean esteka bat txertatuko dugu, besterik gabe, klik bikoitza eta oraingo honetan ikonoan B ipiniko dugu. Honela, nahi dugu esteka hauxe ipintzea eta ona eramatea. Amaitzen dugunean, irudia gordeko dugu, eta hementxe dugu irudia gordeta, osagai guztiekin bideo bat txertatu dugu, testua txertatu dugu, eta baita esteka bat.
hemendik editatu ahal izango dugu, irudian osagaiak gehitzeko edo kentzeko eta bar aldatzeko, eta azkenik gure Moodleko ikastaroan txertatzeko, konpartir honi emango diogu, eta insertar. Kontuan izango dugu HTML bidez txertatu nahi baldin badugu gure Moodleko ikastaroan iframe hautatu behar dugula, ikusten dugu neurrian oso handia dela, baina nahi adina txikitu dezakegu. Kopiatuko dugu kodea, gure Moodleko ikastarora joango gara, hemen izena eta beti bezala deskribapena, eta testu editorean, hemen zabalduko dugu, eta HTML iturburuan klikatuz, itxatziko dugu kodea, eguneratu, eta ikusten dugu dagoeneko bertan dugula gure irudi interaktiboa. Bideo tutorial honetan beraz, ikasi dugu irudi interaktibo bat nola sortzen den. Zer diren, zertarako eta noiz erabiltzen diren, eta abar. Espero dezagun baliagarri izatea. Hurrengora arte!